Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsalde on guztioi eta ongetorriak egunez egun Iruña herriko hotsak eta zaratak saiora. Azaroak 20 dugu gaurkoa astelena eta gaurkoan kolaboratzaile bat izango dugu, Patxi Urrutia, beti bezala gaurkotasun gaiekin. Bestalde, betiko edukiak izango ditugu egunkariak ez ezik, beraz, has gaitezen. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. Gaur bezalako egun batean 1945 urtean Nurembergeko epaiketak hasi ziren nazien kontrakoak. Era berean 1989 urtean Madrilen Josu Muguruza erail zuten Herri Batasuneko diputatua bihurtu baino egun bat lehenago. Azkenik 2007 urtean Science eta Cell izeneko aldizkari zientifikoetan bi talde independenteek ziurtatu zuten zelula amak sortzeko gai zirela gizaki fibroblastoetatik. Jarrai dezagun gaurko eta aste honetako agenda ikusten. Gaur arratsaldeko 6etan Nafarroako liburutegian irakurketa feminista programaren barne Tres Mujeres liburua aurkeztuko da Silvia Plazena, La maternidad, doako sarrera. Bestalde gaur arratsaldeko 7:30 Kondestable Jauregian proiekzioa eta hitzaldia Ramon Contrerasen eskutik. Navarra Documentos Clandestinos izenburuarekin San Ferminez 78ko gaia izango dute eta doakoa da. Bihar arratsaldeko 7:00 Kondestable Jauregian beste proiekzio bat, dokumental bat, Mundu bat ahoz aho izenburuarekin doakoa da. Ostegunean arratsaldeko 7:30 Hiru Errege hotelean kontzertua, Jazz Music Experience, El Mejor Blues, doako sarrera. Ostiralean arratsaldeko 8:00 San Jorge Zibiboxean soul kontzertua, Litus taldearen eskutik izango da, De donde vengo y a donde voy eta sarrera 6 eurorekin. Ostiralean eta larunbatean arratsaldeko 8:00 eta 11:30 Atarrabiako kulturetxean poesia jaialdia, Metafora izenburua dauka eta doakoa da. Igandean arratsaldeko 6:00 umeentzako antzerkia eskainiko da euskera. Martinaren Parke Fantastikoa izenburuarekin sarrera 3 euro balio du. Ternera de Navarra, Nafarroko aretxea. Baserre inguruan eta 4 hilabete arte amaren esnearekin azitutako aretxeak. Goi mailako haragia, berme sanitario osokoa. Zure mailan Nafarroko aretxea, Ternera de Navarra, geurea. Berriak utzi dizkigun egunak Iruñean. Iruñeak ezetz dio emakumeen kontrako indarkeria deuseztatzeko nazioarteko egunean. Udalak morez koloreztatuko du hiria udaletxea argituz, eskuak jarriz eta kolore berdineko pinak banatuz. Egu berrietako azoka Gazteluko plazara bueltatuko da 28 etxolekin. Udalak etxolak ekintzak egiteko produktuen salerosketarako eta txurro denda bat jartzeko lizitatu ditu. Udalak edu ziren ekintzak Milagrosa Azpilagaina eta Santa Maria la Real auzoetan egiteko bozkatzeko epea luzatu du. Bozketa presentzialean azaroaren 24 arte luzatuko da eta erabaki plataforman bidez azaroaren 30 arte. Bestalde, udalak lehenengo hortzaro eta nerabezaro udal planean parte hartzen ari duten haurrak eta nerabeak aztertuko ditu. Azterketa astelenean izango da baluarten haurtzaroaren eskubideen egun internazionalean. Astelenean LGTBI gaztei zuzendutako elkartasun taldearen parte izateko inskripzio epea irekiko da. Bilerak edo topaketak ingelesez izango dira eta astelenero ospatuko dira abendutik otsailera.
eta inskribatzeko epea abenduaren 11 arte izango da. Berdintasun eta LGTBIQ-ko zinegotziak Basauri eta Durangoko emakumeen etxeak bisitatu ditu alduntze topagune hauek aztertzeko. Aste honetan, Laura Berro zinegotziak eta Laura Lakidain berdintasun teknikariak espazio hauek bisitatu dituzte funtzionamendua ezagutzeko eta baterako estrategia politikoak burutzeko.